Kaixo eta ongi etorri egun berri batera. Gaur abuztuaren 23a asteazkena, bi elkarrizketa berri izanen ditugu. Batetik Alberto Errea, Oana komunikazioaren arduraduna, eta kanporatu berri duten salaketa kanpoko kanala eta webgunearen inguruan hitz egitera etorriko da. Eta bestetik Ane Nuñez, Kontsumidores Iratzeko langiletako bat da, eta udan eman dituzten giden inguruan eta hainbat zalantzen inguruan hitz eginen dugu, baina beti bezala goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1927an, epaiketa eztabaidagarri baten ondoren eta mundu osoan protestak egin arren, Nikolasako eta Bartolomeo Basenti italiar jatorriko anarkista estatuatuarrak exekutatu zituzten aulki elektriko baten bidez Massachusetts estatuan, hilketa eta lapurreta leporatuz. Urte batzuk geroago, 1939an, Bigarren Mundu Gerra, Sepsak eta Hirugarren Reich Alemaniarrak Ribbentrop-Molotov ituna sinatu zuten. Egun berean, baina 1973an, Suediako banku batean lapurreta egin zuten, bertako egoerak Estokolmeko sindromea izena sortu zutelarik. Eta bukatzeko, 2005an, Israelek Gaza behin betiko utzi zuen. Ikus dezagun gaurko egunkariko azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, erregeak Feijóo aukeratzen du babesik ezagatik porrotera kondenatutako investidurarako. Peperen saiakeraren aurrean alternatiba bakarra dela aldarrikatu du Sánchezek. Eskuindarrek 172 boto baino ez dituzte lortuko, eta gehiengo progresista aukera bakarra da. Argazki nagusian, txikienak Pablo Palazuelo artistarengan oinarritu ziren naturarekin lotutako beren sorkuntzak egiteko. Izenburuan, haur artea itzalean. Haurrek San Andres errotan naturari buruzko tailer batean parte hartzen dute. Behan futbolean, batetik, presio sozial eta politikoa areagotzen da Rubialesek dimisioa eman dezan. Bestetik, osasunako jokalariak, darko izan ezik, prest Brujasen aurrean. Eskuineko berrietan, batetik, Antonio López Andrés, Nafarroako osasun zuzendari nagusi berria. Bestetik, Nafarroak bankuei bakarrik mesede egiten dieten pentsio planak sustatzen ditu. Jarraian, Nafarroa osoan 38 eta 41 gradu arteko temperaturak izango dira gaur. Behan, poliziak aske utzi ditu Tuteran sexu erasoagatik atxilotutako 5 lagunak. Bukatzeko, batxilergoko ikasleek Gurutzeko plazan jarraitzen dute aparkalekua gelditu ondoren. Diario de Navarrako titularrean, erregeak Feijóo proposatu du investidura zailerako hautagai gisa. PPek, Voxek, UPNek eta CCek 172 eserleku dituzte, gehiengo absolututik 4. Sánchezek ere hautagai izateko prest zegoela esan zion Don Feliperi. Alboan, Lizarrako ospitalea pediatrarik gabe gutxienez 2 egunez datorren astean. Abuztuaren 28an eta irailaren 1ean izango dira. Argazki nagusian, haur bat atzo eguerdian Yamaguchi plaza Iruindarreko urtxorrotadetan freskatzen. Titularrean, Iruña 28 gradutik 42 zonen arabera. Hirian zehar termometro bat eskuan ibiltzeak erakusten du zer puntuk eta batez ere itzalek laguntzen duten beroarintzen. Futbolean batetik Tximi Abila maitasunez agurtzen dute taxoaren. Bestetik, Luis Rubialesen gaineko setioa estutzen ari da. Garako titular nagusian, Felipe Seigarrenak Feijóo aukeratu du investidurarako, naiz eta babesik ez izan. Baina Sánchezek gehiengo progresista aldarrikatu zuen gobernua osatzeko aukera bakartzat. Beko berrietan batetik, indar emergenteak BRICSak ego globalera edatzea eztabaidatzen ari dira. Bestetik, gutxienez 27 migratzaile hil dira Grezian baso sute batean. Jarraian, Victor Erize zinemagileak Donostia sari bat jasoko du. Argazki nagusian, 2 haur mauka batekin freskatzen. Tituluan, festa giroz busti beroari aurre egiteko. Berria titular nagusian, Euskal Herri osoan ezarri dute alerta laranja beroagatik, gaur eta biharko. Muturreko temperatura oso altuak espero dira, 40 gradutik gorakoak ere bai, eta labiren alerta fasea ezarri du Eusko Jaurlaritzak.
suteak izateko muturreko arriskuaz ohartarazi dute Nafarroan. Argazki nagusian, Bilboko konpartsek udaltzainen gehiegizko indarkeria eta jazarpena salatu dituzte, aste nagusiko tortilla txapelketan, baina Aburto alkateak ez ditu haien protestak aintzat hartu. Titularrean, protestei entzungor. Ezkerreko albistetan batetik, Espainiako erregeak Feijóo proposatu du gobernua osatzen ahalegindu dadin. Bestetik, Donostia saria emango dio zinemaldiak Victor Erize zuzendariari. Euskal Herria Irratiko berri nagusian, Igol Peñalberrek, Ela Volkswageneko arduradunak dio baterien lantokiaren eraginaren gaineko lasaitasun mezua helarazi behar zaiela langilei. Auto elektrikoaren baterien muntaia lantokia, Imarkoainen kokatzeak hautsak arrotu ditu, eta kezka zabaldu Landabenen. Enpresa batzordeko Ela sindikatuko arduradun Igor Peñalberrek lasaitasun mezua helarazi du Euskal Herria Irratian. Toyotarekin sinatutakoa ezagutu behar dugu aldez aurretik lan zama zein izanen den jakiteko. Baina gure lan hitzarmenak ez du enplegu galerarik aurre ikusten. Bihar itzuliko dira lanera, oporren ostean Landabengo lantokian. Beste berrian, egarri ez izan da ere, ura edan behar dugu beroari aurre egiteko. Ez ateratzeko berorik handienek orduetan eta ez egiteko ahalegin fisikorik, busti edo dutxatzeko ur freskoarekin, arroparina erabiltzea edo adinekoak edo pertsona kalteberak bereziki zaitzea dira Nafarroako gobernuaren gomendiotako batzuk. Nerea Alvarez Arruti, gizarte osasuna sustatzeko zerbitzu buruak azaldu digun bezala. Bukatzeko, lantokietan beroaren arazoari aurre egiteko gida plazaratu du LAB sindikatuak. Gida honek azaltzen du zer den araudiak biltzen duena bero boladak dauden uneetarako, eta era berean, zehazten du zer nolako urratsak eman behar diren lantokietan araudi hori betetzen ez den kasuetan. Inko Iriarte LAB sindikatuko lan osasuneko idazkariak eman digu gida honen inguruko informazioa. Gaurko eta biharko eguraldia ikus dezagun orain. Gaur bero zakarra egingo du denean. Ia Euskal Herri osoan temperatura maksimoak 35 eta 40 gradu artekoak izango dira. Barnealdean hego-ekialdeko haizea ibiliko da. Arratsaldean baliteke itsasertzean brisa sartzea, temperaturaren igoera apur bat motelduz, baina barnealdean temperatura oso altuekin jarraituko dugu. Zeruan hodei gutxi ikusiko dugu, arratsaldean apur bat ugarituko dira bero-hodeiak eta ez da baztertzen zaparrada trumoitsu batzuk botatzea han-hemenka. Gauean haizeak ipar-mendebaldera egin dezake kostaldean, bolada gogor batzuekin. Hala ere, gaua beroa izango da berriro ere. Ostegunean, bero egiten jarraituko du barnealdean, baina temperatura jaitsi egingo da kostalde inguruan, batez ere mendebaldean. Hego osagaiko haizea ibiliko da goizean, eta temperatura altuak izango ditugu. Kostaldean, batez ere mendebaldean, haizeak ipar-mendebaldera egingo du goizean, eta horrek temperaturan eragina izango du 32 eta 34 gradu inguruan geratuko dira, nahiz eta ekialdean apur bat gehiago igo. Barnealdera ipar-mendebaldeko haizea arratsaldean iritsiko da, eta temperatura maksimoak 35 eta 40 gradu artekoak izango dira. Egunean zehar eguzkitsu egongo da orokorrean. Arratsaldetan eta gauean bero-hodeiak garatuko dira eta zaparrada trumoitsuak bota ditzake noizbehinka. Ongi etorri gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Alberto Errea daukagu. Arratsaldeon, Alberto, eta ongi etorri. Arratsaldeon. Alberto Oana komunikazioaren arduraduna da, eta abian jarri dute salaketen kanpoko kalana eta webgunea, ez? Bai. Baina zer da berez Oana berri hau, kontzeptu berri hau? Bueno, Oana bulego bada, zuzenbide publikoko entitate bada, independentea da, esan nahi du ez duela beste administrazio baten menpe ez dagoela, eta bueno, bere izena da jardunbide egokien aldeko eta ustelkeriaren kontrako bulegoa, bai? Bere jarduketaren moda Nafarroa, eta hori bi izenak dien bezala, bi zutabitu.
ustelkerian aurka borrokatzea eta jarduera egokia bultzatzea administrazioetan. Eta noiz sortu zenuten bulego hau? Bueno, berez, foru lege baten bidez sortu zen 2018an, baina ez zen berehala jarri martzan. Iaz izendatu zuten bulego burua, Edurne Eginoa, parlamentuak izendatu zuen, eta beraz izen bulegoa martzan jartzen. Eta, bueno, orain lehen zerbitzua edo zerbitzu nagusia martzan jarri dugu, hain zuzen ere salaketen kanala. Eta ze helburu ditu oanak, orokorrean? Bueno, oana 3 xede nagusi ditu. Lehendabizi, ustelkeria eta iruzurrak detektatu, prebenitu, ikertu eta desagerraraztea Nafarroako sektore publikoan. Bigarren helburua da herritarren artean jardunbide egokien eta gobernu onaren kultura bultzatzea. Eta hirugarrena da ustelkeria baztertzea oro har jarduera politiko eta administratiboan. Zergatik sortu zen bulego hau, ikusi zenuten zerbaiten beharra edo? Bai, politikariek, parlamentuak ikusi zuen zeuden kontrol tresnak ez zirela aski eta horregatik erabaki zuten foru lege baten bidez bulegoa sortzea. Eta, batez ere politika publikoen emaitza hobetzearren eta gardentasuna eta lan ona mailari gorenera eramatearren. Hori izan zen asmoa. Eta nortzuk egiten duzue lan erakunde honetan edo bulego honetan? Oraingoz bakarri bilangile gaude. Gutxi ez, momentuz. Bai, gutxi oso gutxi oraindik. Baina, bulego burua Edurne Eginoa, hori azken urte betean ibili da. Eta ni orain dela 2 hilabete edo hasi nintzen lanean. Eta, egia esan dudan bezala, oraindik ez gaude erabat martxan, baina langile eta baliabide gehiago behar ditugolako, baina horretan gaude. Nola egiten duzue lan, zeintzuk dira zuen jarduera ardatzak? Ikerketa arloa martxan jarri dugu, kanal honekin. Lehenik ere salaketak jaso genitxun. Beste bide batzuk daude, adibidez posta elektronikoaren bidez edo aurrez aurre egoitzan bertan. Ikerketa arlo honetan, herritarrek salaketak aurkezten dituzte. Kasu honetan Edurne bulego buruak aztertzen ditu, komenigarria diren edo guri dagokigun ala ez, eta horren arabera erabakitzen du prozedura abiaraztea edo ez. Gero beste arlo batzuk daude, sensibilizazioa, prestakuntza eta parte hartzea, baina horiek oraindik analisi fasean daude. Nola funtzionatzen dute salaketek? Ze estekan sartzen bazara ez badago salaketa normala, salaketa anonimoa, arlo pribatua pixkat? Bai, kanalean hiru eremu daude. Batean dago salaketa berria paratzeko aukera, bai? Gero bigarrenean aurkeztutako salaketa anonimoaren informazioa kontsultatu edo tramitazio egora kontsultatu edo informazio gehiago eman. Aukera hori ematen du, bigarren zati horrek, eta hirugarrenean da salaketa nominalak edo izendunak hor ikusteko salaketa horien historikoa edo ikusteko zer aurkeztu du, bakoitza zer aurkeztu duen horren bidez edo. Eta zergatik pertsona batek emango luke bere izena salaketa bat egitean? Salatzaileak aukera hori du, berak aukeratzen du ze bide erabili, anonimoa edo izenduna. Aukera lehenetxia da anonimoa. Ze modu horretan babes handiagoa da eta errepresaliak izateko arriskurik ez dago. Baina nahi badu bere izena eman, aukera hori badu. Kanalean egiten badu hori bai, beharko luke
klabe kredentziala edo ziurtagiri digitala edo nan digitala. Ze arrazoi izan behar dituz salatzaileak salaketa egiteko? Zeintzuk dira arrazoiak? Bueno, arrazoiak dira ezagutzen baitu Nafarroako eremu publikoan jardunbide desegoki, irregulartasun edo jardunbide desegoki oro har. Batez ere, bueno, edozein jardueraren mutan izan daiteke hori. Adibidez, lan publikoaren deialdietan edo kontratazio prozesuetan eta abarretan, halako irregulartasuna ezagutzen badu, aukera hau du modu anonimoan eta horren berri emateko. Beraz, edonork egin dezake salaketa? Bai, edonor, pertsona fisikoa edo juridikoa, publikoa edo pribatuak, edonor. Nola da salaketa egiteko prozesua? Bueno, 3 aukera daude, posta elektronikoaren bidez, denuncias@oana.es bidera, salaketa bidaliz, aurrez aurre bulegoren egoitzan, Iruñeko Baiona etorbidean gaude, 36 zenbakian, hor agertuz, edo bestela kanal elektronikoen bidez, kanal.oana.es elbidean sartu eta hor datuak eta giriak emanez. Zer ezberdintasun dago orduan orain atera duzuen kanala eta lehen erabiltzen duzuten salaketa posta elektroniko horren artean? Bueno, orain alde nagusia da salaketa anonimoa egiteko aukera. Hori da alde nabarmena. Eta modu horretan, babes asko handiagoa ematen diogu salatzaileei eta konfiantza eta babesa eskaintzen diegu. Eta zein eremutan du eragina salaketak? Eremu guztietan jarduten duzue edo? Bueno, gure jarduketa eremua mugatua da sektore publikoa, batez ere Nafarroako Foru Komunitateko Administrazioa, Nafarroako toki entitateak, Nafarroako Unibertsitate Publikoa eta kontraturen bat esleiturik duten entitate pribatuak. Salaketa webgune bat ere jarri duzue abian, ez? Kanalaz aparte, eta webgune horrek zertarako balio du? Bueno, webgunea oana.es martxan jarri dugu, hor dago kanalean sartzeko aukera, badago gurekin harremanetan jartzeko aukera, eta bar. Eta gero informazio orokorra ematen dugu, gure ze esparrutan jarritzen dugu, zer egiten dugu, edo, bueno, hobe esan da zer eginen dugu, ze oraindik martxan gaude, baina, bueno, ze eremu dugu, ez bakarrik ikerketa, baizik eta prebentzioa, parte hartzea, eta bar, eta, bueno, poliki, elikatuko dugu webgunea, eta baina esan dudan bezala, oraindik martxan gaude, martxan jartzen, eta baliabide gehiago behar horretako. Jada salaketa jaso dituzue? Bai, salaketa batzuk jaso ditugu, kanala jarri horretik ere bai, eta orain kanala jarri ondoren askoz gehiago. Eta ze salaketa motak jaso dituzue, edo ezin dira kontatun? Bueno, ezin dira kontatu bat, ez ere konfidentzialtasuna mantendu behar dugu, oso importantea da. Baina bai, badago kasu bat publikoa egin zela, zein zuzen ere salatzaileak, kasu honetan lab sindikatuak publiko egin zuelako, izan zen osasun mediko esklusibatasun egoera irregularrak edo, horri buruz aurkeztu zuen labek, eta gero publiko egin zuen, eta horregatik kasu hori bai ezaguna da, baina oraindik ikerketa fasean dago. Hori galdetu behar nizun, salaketa baliagarria izan zen edo ez? Bai, guk ez dugu salaketa guztiak baliagarri direla. Gero
kasu honetan bai, urratsak ematen ari dira, ezin dizut gehiago kontatu, baina bai, ari dira urratsak ematen. Eta edozein kasutan, gu geuk edo koordinatuta gauden beste entitate batek beti ikerketa edo adibidez aholkuak edo zerbait beti, emaitzak beti izango da. Beraz, momentuz martxan zaudete eta zein da zuen hurrengo pausoa? Bueno, gure hurrengo pausua batez ere plantilla langilei sartzea, modu hortan tramitatu ahal izateko salaketa haue guztiak eta gero beste arloetan urratsak ematea, adibidez sektore publikoko langileen kode etiko berri bat prestatzen ari gara. Zer esan nahi du horrek? Bueno, kode etiko badago orain martxan, baina hobetu nahi da, bai? Eta hori gero foru lege baten bidez eztabaidatuko da parlamentuan eta onartu behar du parlamentuak. Baina, bueno, gure lana da, kasu horretan, prestatzea, kode etiko berri hori prestatzea. Adibidez horretan gaude, eta gero, pentsatzen iragaran sensibilizazioa edo informazio kanpainaren bat egitea, herritar gure berri izateko eta parte hartzeko. Eta, ideia batzuk ditugu, baina batez ere langile berria behar ditugu. Ze profil motatako langileak? Batez ere behar ditugu ikertzaileak eta profil hori da juridiko edo ekonomikoa. Horrela dago markatuta legean eta profil hori lizentziadun edo goi mailako langilea behar ditugu bi arloietan, ekonomiko edo juridikoa. Xaloako ikusleek bidali dezakete kurrikuluma edo itxita dago? Jakina. Adibidez badugu telefono orokor bat, 84442 deitu dezakete edo oana.es webgunean dauden e-mailak edo horren bidez gurekin harremanetan jar dezakete eta pozik izango gara. Jasotzea, ez? Bai, jasotzea eta, bulego burua ikarrizketa egingo die edo, eta aproposa badira, jakina, sartzeko aukera dute. Teorian, langile publikoak izan behar dute hori bai. Edo nork ezin du sartu. Horrela dago jarrita legeak eta legean, eta baina langile publiko guztiek aukera dute gurekin lan egiteko. Oso ongi, Alberto, plazer bat izan da hemen izatea, momentuz martxan zaudete, gutxira, ez? Hemendik gutxira handiago egingo zarete, edo langile gehiagorekin eginen duzuelan, eta plazer bat zu hemen izatea, eta espero ezagun Xaloako ikusleek entitate edo erakunde hau ezagutzea. Bai, jakina, gu ere pozik gaude gonbidatzeagatik eta animatu nahi dugu jende guztia arazoren bat edo zerbait irregular ikusten badute entitate publikoetan eta salatzeko eta guk babesa eta ikertuko dugu eta uste dugu tresna oso interesgarria izan daitekeela. Hori da, ez askotan jendeak ez du salatzen, batzutan pentsatzen duelako, ez duelako ezertarako ere balio ez, edo? Bai, ez? Balio dute salaketek. Eta gainera batez ere anonimatasunaren bidez, asko konfiantza eta segurtasun handiagoa izan daizakete prozesuan. Oso ongi, mila esker Alberto berriro ere. Mila esker zuei. Iruñeko azken albisteak entzun ditzagun. Batetik, Kristina Ibarrola alkateak Iruñan egingo den Europako udako ikastaroen 5. edizioaren irekieranen parte hartuko du asteazken honetan,
lidergo berri bat Europarentzat izenburuarekin. Programak Europar Batasunaren erronkei buruzko hausnarketa eta ideia trukea sustatzen ditu, eta ikastaroek asteazken honetatik ostiralera arte Europar Batasunarekin lotutako gai garrantzitsuak jorratuko dituzte. Espainiak Europar Batasuneko kontseiluan duen lehendakaritza, 2024ko Europako hauteskundeak edo egungo egoera geopolitikoa barne. Bestetik, udalak Flamenco on Fire jaialdiaren 10. edizioaren antolakuntzari harrera egingo dio, abuztuaren 22tik 27ra Iruñan egingo den jarduera eta kontzertuen programarekin. Ostegun eguerdian hasiko da udaletxeko balkoitik igandera bitartean egingo diren doako kontzertuen zikloa. Flamenco on Fire 2014an sortu zen flamenkoaren estetika ezberdinak zabaltzeko, eta Agustin Castellón Campos Sabikaz gitarra jotzaile iruindarraren figura ezagutaratzeko asmoz egin zen. Jaialdiaren 10. edizioa hain zuzen ere gitarrari eskainia dago, altzapua kontzeptuari, hatz lodiak sokak jotzeko erabiltzen duen ukitu flamenkoaren teknika. Amaitzeko, emakumezkoen futboleko Kopa Sentimiento txapelketaren 2. edizioak Osasuna, Reala eta Villarreal bilduko ditu taxoaren abuztuaren 29an. Iruñeko udalak eta Euskal Autonomia Erkidegoak antolatzen duten txapelketan F Ligako bi taldek hartzen dute parte, emakumezkoen futboleko maila gorena. Txapelketa abuztuaren 29an asteartean irekiko dute emakumezkoen Osasunak eta Villarrealek 6etan. Ondoren 7etan Villarreal eta Realen txanda izango da, eta 8etan emakumezkoen Osasunaren eta Realen arteko azken partida jokatuko da. Kaixo eta ongi etorri gaurko 2. elkarrizketara, oraingoan Ane Nuñez daukagu gurekin, arratsaldeon Ane, eta ongi etorri. Arratsaldeon. Konsumidores iratzeko langilea daukagu, eta gaiarekin abian jarri baino lehen, zer da Konsumidores iratxe? Konsumidores iratxe bada elkarte bat kontsumitzaileak laguntzen dituena kontsumoko edozein gaiarekin arazoak baldin badituzte. Eta noiz sortu zen Konsumidores iratxe? Konsumidores iratxe 1979an sortu zen. Zein helbururekin? Kontsumitzailei babesa emateko eta batez ere kontsumitzaileen eskubideak urraketak egotekotan akzio horiek salatzeko. Eta nola laguntzen diezuei konsumidore horiei? Alde batetik asesorek erreklamazioa jartzen ditugu arazoak izatekotan eta bazkideak laguntzen ditugu adibidez gasetargiaren fakturak irakurtzen eta baita ere tarifa hobeak lortzen. Zer zerbitzu eskaintzen dituzu ze laguntza hori emateaz aparte egiten dituzu tailerrak, kalkularitza eta holan, ez? Hori da. Bestetik hainbat zerbitzu eskaintzen ditugu, adibidez formakuntzak, tailerrak, ikerketak eta bar. Eta zer eremu edo gai jorratzen dituzue gehien bat? Gehien bat ukitzen ditugun gaiak batez ere suministroak, argia eta gasa dira, baita ere telefonia, bankuekin arazoak, bidaiak, bada pixka bat hilabetearen arabera, adibidez, uda bitarte eta bukaeran bidaiak eta alokairuak nabarmentzen dira. Eta nola jarri gaitezke adibidez kontaktuan zuekin zuen laguntza jasotzeko? Iruñan bizi baldin bazarete, bazkide izan behar zara, baina gero herrietan ematen ditugu doineko zerbitzuak, hainbat herritan. Nola egin gaitezke bazkide adibidez? Interneten bidez, gure webgunean, badago bazkide egiteko, edo bestela joaten gure bulegora badagoela Navas de Tolosa kalean. Ze arazo plazaratzen dituzte normalean herritarrek? Hori lehen esan dudan gutxi gora bera, eta horiek dira batez ere. Gero erosketak ere badaude, kotxeen salerosketak, adibidez supermerkatuen erosketak, eta hainbat gauza. Uda honetarako zehazki zenbait aholku eta giraman dituzue, eta batetik horretako bat izan da nafartar askok arazoak izan ditugula edo izan dituztela ekipajearekin, ez, bidaiatzean. Zergatik ematen da hau?
Bueno, gehienetan konpainiek ez dutelako behar den arreta jartzen ekipajeetan. Nola biltzen dituzue datuak ondorio hauek ateratzeko? Bi modutan egiten ditugu inkestak gure bazkideei, eta gero bestalde, etortzen zaizkigun bazkideak arazoekin, jartzen dugun erreklamazioekin, horiek hortik ere hartzen dugu informazioa. Eta gertatzen da gehienetan konpainia merkeetan edo garestietan ere gerta daiteke? Gerta daiteke bietan, Normalean, bai izan daitekeela gehienetan adibidez, hori merkeetan, baina gertatzen da, bai, Normalean ze garraio bidetan ematen da? hegazkinetan. Eta zergatik ba? Seguruenik ekipaje kantitatearengatik eta bide luzea egiten dutelako maleta hori. Harreratik hasten dira, jartzen dira zintan hegazkinera igotzeko, gero jaitsi behar dute, gero berriro ere zintan, eta hori, bide luzea egiten dute. Nola ekidin genezake arazo hau? Lehenengo egin behar dugun gauza da, aireportuan bertan PIR bete behar dugula. Eta PIR hori bada parte de irregularidad de ekipaje. Eta dokumentu hau zertarako balio du? Hori balio du proba bezala, gero ere atera behar diogu argazkia maletari eta dena hori, baina hori da nola behar den dokumentua reklamazioa egiteko. Eta hori, egin behar da, PIR bat maleta bakoitzarengatik, eta garrantzitsua da ere eskatzea bete dugunaren kopia, guk ere izateko. Eta dokumentu hau gabe reklamazioa baliagarria litzateke edo ez du ezertarako balio? Nahiko zela egongo legoke reklamazioa baliagarria izatea dokumentu hori gabe. Baina, saiatu daiteke, baina, garrantzitsua da betetzea. Dokumentu horretan ze datu aipatzen dira edo? Ze konpainiarekin izan den, ze bolo zenbakia, eta zer gertatu den, egon den maletaren kaltetze bat, edo atzeratze bat heltzea. Eta orduan dokumentu hau betetzen dugu, gero egiten dugu erreklamazioa, eta zepean egin dezakegu erreklamazioa. Bi epe mota bereizten dira. Alde batetik, maleta kaltetzekotan, 7 egun izango genituzke maleta jaso dugunetik. Eta maleta heltzen atzeratzekotan, epea 21 egunekoa izan litzateke. Bestaldetik gerta daiteke ere, maleta ez ailegatzea. Kasu honetan ez legoke eperik egongo, baina komenigarria da lehenbailen egitea. Eta ze epetan jaso beharko genuke erantzun bat erreklamazio horrena? Uste dut dela, hilabete bat daukatela erantzuteko. Hilabete bat edo bizakit oso seguru, baina uste dut dela hilabete bat. Eta badaude kasuak reklamazio egiten dugula eta ez dugula erantzunik jaso, zer egin dezakegu kasu horretan? Kasu horretan, hegazkina ilegatzen den egunetik, 2 urte izango genituzke bia judizialetik joateko. Jarri beharko genuke, denuntzia bat. Badago beste arazo bat ere dela maletaren pisuarekin arazoak izatea ere, ez? Eta eskatzea gehiago ordaintzea edo maleta de mano hau ordaintzea, normala da gehiago ordaindu behar izatea edo aipatutako gauzak gertatzea? Nahiko normala da. Gauza da, gertatzen dena da, aireportura ilegatzean, maletaren pisua gehiagizkoa izatea, eta kasu horretan, maleta gurekin eraman nahi baldin badugu, gehiago ordaindu behar dugula. Baina gertatu daiteke ere adibidez jartzen dituztela ezaugarri batzuk, maletaren ezaugarri batzuk, nik betetzen ditudala ezaugarri horiek, baina hala ere ordaintzea. Gero hori erreklamatu daiteke. Eta normalean erreklamazio horiek baliagarriak dira, edo ez dute zertarako balio eta ez dugu erantzunik jasotzen? Dependitzen du pixka bat dela konpainia. Batzuk erantzuten dute, beste batzuk ez, eta ez erantzutekotan jarri barko zen reklamazioa AESari, que da Agencia Estatal de Seguridad Aérea. Normalean esango zenuke arazo hauek geroz eta gehiago gertatzen ari direla? Eske gainera, konpainia bakoitzak badauka politika ezberdinak tamainarekin, pisuarekin. Orokorrean ze aholku ematen dituzue gauza hauek ekiditeko, zer egin behar dugu? Hegazkin biletea erosi baino lehen, oso ondo begiratzea gure biletean ze gauzak sartzen diren. Zenbat maleta, txikia, handia, ze pisukoa, ze tamainakoa.
Udarako beste gida bat plazaratu zenuten, eta esaten du, lehen aipatutakoa, udarako temperatura altuak jasan ahal izateko eta hola zer egin behar dugun, ez? Bai. Eta zer esaten du gida horrek? Hainbat aholku ematen ditu, eta nabargarriena da, adibidez, hori, hidratatzea asko ez, eta, gauza bat agian ez duguna jakiten normalean da, leku guztietan derrigortuta daudela grifoko ura ematea, dohainik. Zergatik askotan eskatzen dugunean ura ematen digute ur botila, eta grifoa kostatzen zaigu grifoko ura eskatzea. Normalean, nahiko zintu dago ur botila eskatzea, eta, azkenean lokalak ez dizu esango, badaukazu grifoko ura dohainik, bakoitzak hori. Eta gertatu daiteke grifoko ur hori ez ematea? Bai, gerta daiteke, bai. Eta zer egin dezakegu, ze, karo, derrigortuta daude, baina ez diogu reklamazio bat momentuan jarriko ez, edo zer egin dezakegu? Reklamazio horria eskatu. Bete, eta hori bai, reklamazio horria. Azken egunetan ere alokairuentzako gida eta bigarren eskuko kotxak erosteko gida aurkeztu duzue, konta iguzu pixkat gida horren inguruan. Alokairuen kasuan hainbat gauza jorratzen dira, hala nola zein izan behar den alokairu baten iraupena, partek adostu behar dute zein izan behar den iraupena, baina adibidez, baldin bada partikularren artean, 5 urte baino gutxiago izatekotan, maizterrak nahi izatekotan urtero prorrogatuko da urte horiek bete arte. Eta, epe hori izango ditzateke 7 urteetan alokatzailea enpresa baldin bada. Gero, baita ere eukitzen dugu, alokaitu daiteken bai soilik ikasturtea irauten duen bitartean, edo alokaitzaileen eta maizterren eskubideak eta bete beharrak, finantzari buruz hitz egiten dugu baita ere, zein den errentaren eguneratzea eta suministroen kontuak eta hainbat gauza eukitzen ditugu. Eta bigarren eskuko kotxeekin zer gertatzen da? Kasuen aldiz, bigarren zenolako arazoak kontatzen ditugu, adibidez, zeintzuk dira normalean arazo horiek, zenolako diru kantitateak ordaindu behar ditugun arazo horiek konpontzeko, eta bestalde bereizten dugu partikularren artean eta egiten baldin bada salerosketa hori, edo konzesionario bat baldin badago baitarte. Baitare nahiko ondo dago gida hori, eta bigarren eskuko kotxe bat erosteko asmoa baldin badaukagu, irakurtzea gomendatzen dut, da. Eta uda amaitzear dagoela, ze beste gida prestatzen dituzu edo aurkezten dituzue urtean zehar? Beste gauza, adibidez, suministroen gidak, adibidez, argia, ura, gasa, baina hori. Kotxeena balda urtean zehar erabil dezakegu. Eta momentu honetan zertan zaudete? Orain irailean hasiko dira berriro ere bidaien erreklamazioak. Baina orain gaude, hipoteka gastuekin, zeren 2019an, 2019an atera zen sententzia bat, reklamatu daitezkela gastuak, hipoteka egiteko egin zen momentuan, oraindu genituenak zirela tasazioa, registroa, notaria eta gestoria, eta horrekin gaude tortzen dira asko. Nolakoa da egun bat konsumidorez iratzeko langile batentzat? Zer egiten duzu zure egunerokoan? Lan egiten dugu hitzorduekin, Iruñan badaukagu egunero hainbat hitzordu, egun batzuetan atenditzen dute batzuk, beste batzuetan beste batzuk. Nik adibidez joaten naiz normalean herritara, ni badauzkat hainbat herri, eta hori beste batzuk normalean egiten dutelan Iruñean, Iruñeko bulegoan. Eta gero herri horietan badago beste bulego bat edo nola doa? Adibidez joaten naiz udaletxetara, eta udaletxe bakoitzak badauka adibidez udaletxean bertan la sala de plenos, edo badaukate gero beste ofitzina bat beste edifizio batean, edo badaukat nire leku bakoitzan.
Eta hor zein da zure funtzioa? Berdin, hitzorduekin lan egiten dut, etortzen dira, eta hori, batzutan bada simplemente asesoria, eta beste batzutan bada da reklamazioa jartzeko. Zenbat bazkide zaudete momentu honetan? Oraintxe bertan, bakarrik hartzen dira kontuan Iruñek. Bueno, Iruñan, Tudelakoak ere badira, eta Esteiakoak ere dira bazkidea. 53.000 eta 77.000. Hori familiak. Gauza da, etxebizitza bakoitzan bakarrik ordaintzen dela kuota bat. Eta kuota hori barne hartzen ditu etxebizitzan bizi diren jende guztia. Orduan gaur egun Nafarren laurden bat bazkide da. Eta adibidez, ni pertsona individual bezala egin naiteke bazkide? Bai, non zaude enpadronatuta. Baldin bada zaude zerbitzu ematen dugun herri batean, badukazu zerbitzu hori doainik. Egin zaitezke nahi baldin baduzu, baina baldin bazara Iruñan adibidez ematen dugu Berriozarren, Ansoainen, Barañainen, eta non gehiago? Ez dakit gehiago, baina ematen ditugu batzutan. Eta doakoa da. Bai, hori da. Eta horrekin zer eskaintzen duzu, lehen aipatutako aholkularitza eta gauza horiek? Erreklamazioak hori da, bai. Gero baita ere, adibidez, baldin badaukazu etxebizitza lokairu bat egin behar duzu kontratu bat, jende adibidez etortzen da kontratuarekin guk lehenengo rebisatzeko, sinatu baino lehen, begiratzeko ea klausula guztiak legalak diren, edo ea zerbait aldatu behar den, eta hori. Hori, egiten dugu erreklamazioak eta asesoria ere. Bale, Ane, plazer bat izan da hemen zu izatea, mila esker elkarrizketa egiteagatik, eta onuragarria da gauza hauek jakitea, ez? Momentu batean arazoren bat baldin badugu, zuengana gerturatzeko, ez? Bale. Mila esker, Ane. Bale, zuei. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta beti bezala bihar elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.